Zergatik hasi zinezten ekintzaldi sorta hori egiten? Ikusten genuen generazio berrietan, gazteetan, demagun momentu honetan 18 urtetik behera dituzten hoietan, erreferentzia, euskal kantagintzaren inguruko erreferentzia oso evidenteak eta oso garrantzitsuak, guretzat oso garrantzitsuak diren zenbait erreferentzien utxunea. Eta demagun bizitza guzian euskaraz ikasi duen eta euskal munduan oso sartuta dabilen norbaitek ez dakiela nor zen Mikel Laboa, ezta? Eta hori iruditzen zaigu pentsaezina baino gertatzen da eta ikusi dugu gertatzen dela, ez? Eta geu kantariak izan da eta ontara gure bizitza emanda edukita ikusi genuen, ezin garela hori horrela izan da, gizartean hori gertatzen ari delarik ezin dugula etxean gelditu, esanaz, ze gaizki hori gertatzea eta errua komunikabideak dute eta ezakinork eta imperialismoak eta ez egin behar dugu hartu eta ongi prestatu. Eta joan, eta hori, utxune hori estali nolabait ere, ez? Hori zen gure lehendabiziko helburua, eta horregatik hasi ginen hitzaldi hau montatzen eta bideratzen. Eta hau da, lehendabiziko aldia, unibertsitate baten ematen dela Euskal Herri mailan, ez? Bai, lehen aldia da. Badu erranai berezi bat, lehen aldia iparraldean izatea? Ez dakit zergatik izan den, baina hala izan da, bai. Itzalien erran duzu Euskal kantugintzaren lehen mugarriak, hemen, bai. Lehen adreiluak hemen iparraldean izan ziren, Euskal kantagintza berria esaten den hortan. Baina hortan bakarrik, Parisen izan ziren lehendabiziko grabaketak, euskaraz egindako lehen grabaketa Parisen izan zen, eta baziren Siberuko kantuak ere hor. Eta lehen kantagintzaren lehen joera berri itzaile horiek izan ziren hemen Arbotiko aberri egunean soroak taldeak kantaturik. Eta gero Michel Labegerik egin zituen lehendabiziko grabaketa disko single txiki haiek. Eta hoien ondorioz etorri zen gero, hegoaldean, ez doka Mairu eta guzi hori Kataluniatik ere bazen influentzia bat, ezta? Baina egia da, gauza askotan, rockean ere, esan genezake, lehendabiziko rock taldeak Euskal Herrian izan direla, Niko Etxarten bidez eta gero Errobirekin, eta hor iparraldea beti izan da aitzindaria gauza guztietan. Orduan ere, iparraldean, hegoaldean baino euskaldun gutxiago izango ziren. Baina hemen ezarri ziren lehen oinarriak, ez? Hor askotan gertatzen da euskara esango genuke oso osasuntsu dagoen lekuetan, etzaiola sobera arreta jartzen hain osasuntsu ez dagoen lekuetan jartzen zaien gauzei, ez? Agian hori ere esan beharrekoa da, hori gertatzen da eta garrantzitsua da. Eta gero, bukatzeko itzaldien bukaeran aipatu dituzue gaurko garaiak, eta sare sozialak, internet. Jadanik kantariak zineztenean hasi dira garaiak. Nola egokitu zaizteko musika kontsumitzeko era berri horretara? Hala beharrez, nik uste dut azkenean sortzaile batek lehendabizi egin behar duen gauzarik garrantzitsuena da sortu kalitatezko eta zentzuzko gauzak. Eta gero, egia da, bideratu egin behar direla, ez? Eta gaur egun garaiak asko aldatu direla. Lehen diskoa osorik hartzen zen, eta diskoa zen, esango genuke, lana zen diskoa. Orain lana da kantua. Zuk jakin behar duzu sortzen duzun garaian, kantuak entzungo direla, hemenetan kantu bat, eta arreta jarri behar zaio horri, ez? Eta horrek aldatzen du, sortzeko moldea, baina garai bakoitzak bere ñabardurak ditu. Nik esango nuke, batzuk laguntzen diotela arteari eta sortzaileari, lan egiten eta duintasunean eta bar, beste batzuk trabak ekartzen dizkiote, baina sortzailea beti guzi horren gainetik egon behar du. Eta sortzaileak egin behar dituen lanak izan behar dute bere garairako, baina betirako, ez? Eta hori da oso garrantzitsua, hori kontutan izatea. Baina egia da, guk ere pentsatu behar dugula, gauza eraginkorrak egin behar ditugula,
eta egon behar garela, egon behar garen lekuetan. Eta ezin garela hasi esaten, internetak zera ez, baditu gauza oso txarrak, eta ez. Hemen egoera dan hau, eta hemen, eta orain izan behar gara eraginkorrak izango bagara. Eta badakigu, frantses mundutik datorren guztia, Espainiako mundutik datorren guztia, mundu anglosajoitik datorrena, komertzioa, une berean guk disko bat ateratzen dugunean, irratian, une berean jartzen da, Pariseko azken exitoa edo arrakasta, eta Madrilekoa, eta Madonaren kantua, Kalakanekin, ez da? Hori da, azkenean hor errenditu behar dugu, eta hor izan behar dugu eraginkorrak. Eta ez diogu bota behar arruen hori, guk izan behar dugu eraginkor, ez? Hori oso garrantzitsua da.